Eguerdion, Aitor. Zer moduz? Ondo? Prest? Jakina. Aurrera orduan. Lehenik eta behin, nor da Jon Berganza eta zergatik hautatu du leku hau? Bueno, Jon Berganza Urrola, 39 urteko amurriarra da, ingenieritza ikasketak egin dituen, bidetako ingenieritza egin zuzen, eta administrazio publikoan egiten dut lan. Horretaz aparte, Amurrioko hainbat elkarteekin bolondrez ibili naiz, adibidez Amurrio Scout taldearekin, eta beste hainbatekin. Eta azken legegintzaldi honetan zinegotzi izan naiz EH Bilduko udal taldean. Amurrioko EH Bilduren programaren barruan, zeintzuk dira lanildo nagusiak? Bueno, lehenik eta behin etxebizitzaren auzia jorratu behar dugu. EH Bilduk badaramatza pare bat urte edo honen inguruan hausnarketa bat egiten, eta bukaeran etxebizitza plan bat osatu genuen eta aurkeztu genuen. Eta etxebizitza plan horrek proposatzen zituen neurriak, gutxi batzuk behintzat, lehenengoa zen etxebizitza publikoak eraiki behar zirela, eta hori da gure lehenengo konpromesua. 24 etxebizitza udal etxebizitza publikoak eraikiko ditugu, gero merkatuan alokairu sozialean jartzeko. Eta horretaz aparte, etxebizitza hutsen zerrenda bat osatu, eta etxebizitza huts horiek alokairuan jartzeko hobariak prestatu merkatua mugitzeko edo. Badago beste erronka bat, aurre egin beharko diogunari, eta da zaintzaren eredu mota edo. Guztiok badakigu zaintzak noren gainean dauden, eta beti edo gehienetan emakumeen gainean dauden, gainera oso lan baldintzak azkarretan, eta horretarako zaintzaileen kooperatiba bat sortuko dugu, eta bestetik zaintzaileak zaindu programa bat abian jarriko dugu, beti ere bere lan baldintzak hobetze aldera. Badago hirugarren erronka bat, aurre egin beharko dioguna, eta krisi ekosozialarena da. Trantsizio energetikoa burutu behar dugu, eta burutu behar dugu azkar gainera, eta horretarako udaletxeak bere gain hartu beharko ditu hainbat neurri, eta kooperatiba energetikoak bultzatu beharko ditu, eta suspertu, eta badakigu horrek lana dakarrela, baina egin beharreko lana dela. Gero bestetik, Amurriok ditu 4 naturgune oso berezi, Arresketa mendi, Zarza, Goikomendi eta Kuskumendi, eta horiei arreta jarri beharko diegu, eta horretan ere gure esfortzuak egin beharko ditugu, behar duten lekua berriro ere izateko. Gaur inoiz baino gehiago, hezkuntza ekologikoa edo dena delakoa inoiz baino garrantzitsuagoa da, eta ditugun parke horiek balorean jarri behar ditugu. Tokiko merkataritzak ere baditu bere zailtasunak, eta horren aurrean eta diru jarioa ikusita, uste dugu agenda kulturala eta kirol agenda puztu behar ditugula, Amurriarrek Amurrion egoteko eta Amurrion dirua gastatzeko grina suspertzeko. Eta ja, azkenik eta bukatzeko, batzar administratiboei dagokionez, batetik uste dugu Urduña eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin konbenio bat sortu behar dugula, zerbitzuak kilometro zero ere izan daitezen, eta bestetik indarrean dagoen errepideko arau forala nola edo hala eraberritu behar dugu jartzen dituen baldintzak lausotzeko. Euskarari dagokionez, zer konpromiso edo zein politika proposatzen ditu EH Bilduk Amurrion? Bueno, zoritxarrez duela 4 urte esandakoak indarrean jarraitzen du. Eta zoritxarrez Amurriok jarraitzen du euskara teknikari zerbitzurik gabe, euskara teknikari gabe. Eta hori da bete behar dugun lehenengo pieza. Badakigu puzzle osoa osatzeko pieza gehiago falta direla, badakigu euskara teknikarena ez dela pieza bakarra, baina uste dugu pieza oso garrantzitsua bat dela eta ezinbestekoa dela normalizazio linguistikoa lortu nahi baldin badugu. Horretaz aparte, asko dago egiteko. Adibidez, Amurrioko eragileen eta udaletxearen arteko erlazioa bermatu behar dugu. Udaletxeak itsasargia izan behar du norabidea markatzeko nolabait. Eta azkenik, zergatik eman behar dio Amurrioko herriak konfiantza Jon Berganzari edo EH Bilduko zerrendai? Bueno, barruan egon garelako eta badakigulako hobetu beharrekoa zein den eta baztertu beharreko ere zein den.
proiektuak ditugu eta horretarako apropos sortutako talde itxela daukagulako. Talde anitza, euskalduna, prestatua eta ilusioz beteriko taldea dugulako, ezta. Arazoei konponbidea eman behar zaielako eta arriskuak hartzeko prest gaudelako, hori azken finean delako EH Bildu. Momentua orain delako. Herri feminista, herri euskalduna, herri sozialki justua eta herri ekologista lortu nahi baldin badugu, oraintxe delako momentua. Baina hori ezin dugu bakarrik egin eta horretarako zuek guztiok behar zaituztegu, zuek guztiok ezinbestekoak zarelako.